Kaixo, ni Miguel naiz eta Prato dut. Kaixo, ni Martina naiz eta Miki Armando. Kaixo, ni Emma naiz eta Lutxi Armando. Kaixo, ni Jones naiz eta Zorrotza egingo dut. Kaixo, laguna, Lutxi eta Zorrotza gara. Planeta gorrira gatoz. Lutxi eta Zorrotza gara. Planeta gorrira bizi gara. Kaixo, zer aspertuta nago. No oso gusturatako Prato, zuten leku zareta hori? Berriro horrean, zer da? Urduri gabe zenokituko dugu planeta gorrian. Azken egin nahizunak torto. Bai, lutxila seipatatu. Ez azteko berriro esango ditu. Bai, gauza bat lurrean aurkitzen badezu, ahal badezu, zaki. Gordo txiko. Bi. Kaixo, planeta gorrian nago. Eta astronauta bat naiz. Lutxiren lugaren ahoa ahaztu egin zait. Norbait ikusten baduzu, zutik eta berdin dio, hildatzera noa. Ikusi dituzat lurpena ziren. Bai. Nekez uztuzte gauzak nire. Esnatu nazazue mesedez. Zorro! Eskerrik asko, orain beste aldetik begiratuko dut. Iso,
cuidado. Nora, ez zarete izango planeta gorriko biztanlea. Zeiak dira, zornotzen dira joango naiz. Espero aholkuak jarraitu.